Hasta hoy es, isilik on hasta hoy es. Da ise biba inalda. No entrento igotzu. Bai, no entrento. Hasi ordun? Txaluko. Jontxala bat. Bain kontau, igual noska iso zinen nun zelan etorri zinen. Da motoko izen etorteko hori. Ni jaixo nintzen amoton, bizku baserxen. 1900 da 45. Santa Juni eunin. Gero handi bosteguna, ama hiljaten, da aitxas etorri nintzen ikan baserrire, aitxan baserrire. Da amumak eta hasi inuenan. Da asan udaletxe samoto, da Elixas Berritxu. Hori eitxin ibilintzen milioiko eskolan. Oin igual kontau zemat urtaz hasi zinen eskolan. Eskolan, pentsetot 6 urtaz hasi nintzela. 6 urtaz, eta 13 urta artero. Da, beti maistri eukien duen Maria Carmen Kobo. Beti, denpora guztien. Nik nahen besteik ezetu. Nungu zen? Bera Bilboku ezen, neskazarra, baina gogorra, erakusten da gogorra. Oina, igual esan be bai eskoli zeurteko zen akortatu noizen, milioiko eskoli hoizen. Milioiko eskoli izteipa gurintio patxite bai, han ibilitxeu zen da, no se eindeko izango zana, gerra hurrien ero, gerra izteipa. Gerra hurrien izango zen, bai. Da gero, oin kontau, igual eskola zelan jute zinen, oinez da hori asuntu da besteko nesken, besti honortuk eta hoxe kontau biziaten. Bai, eskola jute ginen, besteko neskak, bi, aiztak, da nebie eurena, gerotxua hasiko zan, gaztiegu zan da neu. Da, jute ginen, 3 lekutetik. Jute ginen ikandi gora hartatxuta urten da seletati zier, otzondoloti zier beste bide bat, da gero beste bidea ikan eusitzi zier. Ikan eusitzi zier normal inetorte ginen eguenetan. Ze eguenetan markina jute zan, lekitxoko dentisti aurruketxea ero. Da are lantzin hartu itxeitxun kotxin, degu kotxin etortearen, eguenetan jute ginen ikan eusitzi zier. Beti ez gehitxun hartzen baina lantzimin bai, da gu posi kotxin ibiltzearen. Kotxe asko bezan hon gordo. Kotxe, oinko patinetik eta homazin, guk ibiltzeko. Ikizko endungo be. Da, beste bide bizitza itxiko, igual eguel ditxarra itxiko edo... Besteko tizier ataju hauen, baina erripia hundixe. Susteta mendire igon bizen, da gero hartatxute izier, seletat izier. Baina, seletan be, neu denporan erolantzimin otiotesan etxaurrin botata, da abarkakin, abarka txikisekin dean, otatzan zier faestako gure disiprini. Zenbat denpora zen eskola, más o menos? Ordu erditeko, jo? Eskola, etxetik eskola juten? 3 bat ordu lan, ero? Ordu erdik ino gehiago bintzat. Da gero, eberdixen da, etxa jute ginen baskaitxa. Da baskaldu, datza eskola. Da gero, hori umetan. Gero nausitxu hasi ginenin, zoze erute bendun tortilli eropokailo eskola, da ordunez ginen etxa juten. Baina sarritzen eberdixen olgetearen, eitxe endun janbez. Baskari gero bokailoik, olgetearen haunek. Da iluntzin etxa orduko jan bokailoa. Gero... Zer da debueltako mikot zin hoxe 6,3 igual? Bai, 6,3. Dano bata? Neska eta mutil, dano galkarraz. Ota marbalagunero. Edadik bai? Edadik, danak. Hasi 6 urtekut, 13 arte, eta 13 urtete behanin, ostabez hartze zine txikixeuek eta danak. Oin, neskak egotezin hilada baten, da gero beste hilada diotezin gizoneskok. 3 hilada bankiluko egotezin.
Kontau zelako zan eskoli. Ez dakixen batentzat, sartu barrure eta eskuman zer, eskerrin zer, aurrin zer. Ba, eskola sartze ginen barrure, dauzen mai hiladak, 3 hilada. Gero, maistriana, da barrure sartu, da nauen batak eta jasteko uniformik jasten duzen, eskolako. Da gero eskerreko parti nauen eskatza, hori ba maistriantzako roste izetako izango zankuko izkendun sekuluz. Gero komuna jumbien duenik kanpoko partetik. Eskumeti zier jutezin gizonezkuk eta andraskuk beti zier, behartxu parteti zier. Komun bi, alkarraz. Bat alderri batik, de bestien. Kanpoti zier komuna. Maistri bertan bizizetezan? Aixerdin. Maistri bizitzen Aixerdin. Aixerdi etxebarri bai, orduan taberni izena. Euskeraz berba egin diken? Ez. Euskeraz ezin berba egin. Da guk sartu ginen eskolan ez gen gizien erderei berba bape. Orduan nauzi xebekan emotezkuen karreti ero, zer, hori arixan karreti, holako zera emotezkuen. Da azkenen gaukitxe ben irurek, eskoli garbitzu bihar. Da gero gaue pixkate nauztu ginen nien gaupe umilero txikixeu egin. Venga, euskara zeizute, ala, karreti eman libretako nobera. Aurretik nauzek hori hoxe itxeskuen da. Karreti zer da karreti? Ba, arixe egoten da batute ba, zer baten. Josteko karreti, ase utzitzutekun ase izetezan. Arixe bueltan batute egoten da, nonako zer bat, egurrezku. Bai, karreti jetxipizea, bai. Tipo testigo. Bai. Tipo testigo. Bai. Anillo esaten zuen izoni ginoz, baina karreti moten. Guk ase karreti egitxe egin du. Arde makina gani egiten bultak egiten. Bai. Errexen arixe batute egiten. Arixe batute, ba ase utzitzutekun, ase utze, egurrutze bakarrik, onako xe esatitxu bat. Eta egunan amaieran hori eukenak? Egunan amaieran hori eukenak, azkenengo hirurek eskoli garbitzu. Eskoli biaz, pasau bihar. Ba. Zein urte zamek eskola garbitzu nagoen. Bai, baina gero gaupe, txikixeu ase itxeon zen. Aurretik nauzizek gauri eitxezkoena, gero gaupe txikixeu. Ez, euskara zeizu berbata, ala, karreti. Gerareken mototzen, beste euskara zein da benei, dortexik jutezan pasetan. Da azkenengo zeinek eukiban, altxek irureken bizte ben eskoli garrizu. Gero berdixen da kanpun de euskeraz, itxezen duen? Bai. Maistri ezagun nien bai. Maistri ezagun nien euskeraz. Ez gen gizien erderaik eta. Kastiguk gaukitxezen duen, maso zelakoko, baten akordeteatu zo. Kastiguk, lezinoik eta ez gendu zenik jakitzen da eitxe ben, tablerun apuntau fulano de tal, ba, geografia, tak, erreixa bat, beste historia, beste bat, zertzuk itxizitxune egin barik erosera, da gero, hain bizte zendun ikesite esan, ero bestela eskuk ipinitzen lezino bakotxa 10 makileka dartu. Batenak hortena Jose Antonio Lagoikok 120 makileka dartu ezin jota tableru ebetauken lezinoz da berak dana borrauko bala eta jata flanta eta maistri bekantzago azkenik joten. Gero, beste bat akortena, bueno, dotreina eta bertxure antxaik etorte ginen. Da, dotreinik ez da bertxure eta komoinoi bertxune ginen. Da, Abadi. Don Juan da Don Pedro. Da, Don Juan etortezan ara, gari berinketza eta jutezan inde, baserrixeta eta gero etortezan eskola zerien. Bai, naue birritzen apunta nintzen da bisetan borrau. Zen materiala egiten duen, liburu, pizarrio, horrek deusen. Maistri bera pizarra hunduxe aurrian. Ba, guk normali biltzen duen poltzi, onako poltza bat zintxa bataz, lepotik, da han onako liburu pai. Han eusen historia Espainia, geografia, geometrika, aritmetika, dana liburu baten, itzala liburua. Da gero txikixek eukitzen duzen,
Pizarri bai. Kuadernute lehenengotan ez, gero naustuaz igual. Naustuaz bai, kuadernu eskribitzeko da. Da ordene tinti behan maixem nauen. Esan boligrafok eta ingo modun, zerin tinti dan sartute jota kriston borroi kuadernu, datzamar, dana zikin dut eta. Zerik jolastuzetan egiten duen horgau? Guk ez gendun eukitzen, zerik rekreoik ez gendun guk eukitzen. Bueno, ba, eskola sartu hortik. Bai, eskola sartu hortik, baina rekreun mutiko txupai igual, baina neustu esko igual 8-10 urte rekreoi bapes. Txikixe bai. Eta baloien da bai, baloien da bai. Bai, baloien bai. Zela izen da nini biltzen, nonako luanak eta zerak eta antxen. Eta gora besti behera, hankak ine ekipuk. Bi plantauen nausisek ero eta gero egin hankak ine, inek elegi dute, ba elegitzen zion ustez honenak eta fuola. Da beste deporte bat izet izan, piparpotu bota artieuen antxa, artaundi bat, piparpotu bota araxe gaina, da tirago miaz atxe behian gana boten. Jota poltzigu bete arriz, da tirago miaz. Eta gero, baloian akontorri, nahitxek ere igual tekniko, Inoke hausokuk eta izte itxetuen Ba, baloiek guri juteak uzen da pelotape solora eta zerin de milio ikusin soluk eta ordonarek lantzin eupada bat eta itxeskun ara sortze inelako. Batenak hortena domeka berdi oste baten, kuadrili junte ginen futbola jokatzeko, da jo ginen araxe zeleire futbola jokatza, da han baserriko gizona kortan eskutaute, ati irrikitzu nipintxe, da justan gine baloie kontra atrapauskun baloie eta etxaurreko tranga horrein askoriaz dana txikitzu. Estie, Feliz. Guri moskun peni, jota danon arte bakotxake bospesta, besti, domuna ero erunbiztezan ordun dirut, erute zanin bat zeiluko mote zuen da, hango dirua zerreztin izte izelan erosien dut danon arte, da zetu balon arrozku, pena handixari ordun txartu den du, baina domek hartzaldin zen, igual siesti eitxen bezkontzan itxiko, da. Musikaik eta izeitxe zen duen, musika asontek eta eskola? Zer. Esan kantori maestri. Egur partitzaile zen. Eta meskek, hori, josten eitxe ben. Neskak? Ez. Neskak gauaz batera olgetezin. Harin eskoletxe bueltan bada guai, kurik guai, pelotan guai, neskak gauaz batera. Mari barretako kezaskun. Baina harek... Josten eitzen bela eta muti bitxartin marrazketa edo pintxaketan edo... Gure zerin ez. Ze igual maestri behizeleiken josten dakizena ero erakuste baina da orduko ikusion, igual ordun... Eske marik zuen lehentute, marik txistunek usue izatixeretet. Ota osturte igual. Bai, por ejemplo, de 30 y tantos, lo que va a retener, va a volver a Hori kambi, hogei mitzu dira? Nik... Hori kambi zeuzen hori? Gurik nire Felipe, nire hogei urte ota bat zuen handite, eukin behizti, asko erakutsi zen. Ez, baina, bidi, bai, baina pixkate proiektuan gotzu dute repetidu behin, ze gero gauza bardine be, pertsona diferenti sartzen da. Eukin eusaitzen Vale. Gero akordetena, gero eukitzen zen liburu txikisek, historia sagrada, liturgia, falange, praktikaz, hainbeste lau boste zer eukitzen zen, zer txikisek, ikesteko. Da batenako katezismu, uei. Da akordetena konfirmazioen bier behartxun, da katezismu osu ikesteko, erderaz. Da gu lehenko partiero ba jakitzen duen, ze salteo prentete zion da. Jakitzen duen,
atzer eskute zanin, hangatze inengu. Pronto, kontestau ezin da. Da, holako batene, neuri lehengo pronto ezten, nauen aurrerengo ero zerengo da. Da, enek isen, da, hasi zen maistri makiliaz joten, buruti bera, da jota eskuaz tapaute, emon, da jota saspi sortziko oskorra ataztezan burun, maistrik, da etxagunde isilik. Da gero hurren egunin gure besteko neskiei izatzen, neuri emozterla palizei gondizena, nea resentzela hasten da. Harik eta nea resasi arte esan gatu bera be joten. Haxe, palizi, arek? Gero igual eskola bidino, txoria bixak eta horia jesine hori. Horre pai, gero eskola junte. Eskola bidin beti txoria bixa topetan. Ero txepetxan aluan inero zerin, de txantxagorxan ateote zin, de gero eskolan, mutikuke bat abestiai kontetan, nik honen beste abixe deukaz, nik honen beste deukaz, nirik arrautza deukaz ez teizen bat, nirik jaixota dazkunak eta bakotxe bere abentura kontetan, mutikuko bat abestiai. Gero zuk milioin amaitzu zen duen besta ikesti, milioin Gero esamini eukien duen espitori torko salata. Jose Luis Lakoikoite neuri izkuen esamini espitorik bialdute zera, preguntak eta zerak eta etorko salata, azken inesan agertu espitorek, baina maistrik izkun geuri bisei bakarrik. Esamina. Gero handi nahuzinen, Markina juteko modun nahu, baina Jose Luis markina juzen da, gero ni enitzen jun inabe. Guri nizauen apoioik eurrakota. Gero, ofesizuk, ezi bizen orduan da, eskolatik urten da, igual etxin ingo naben urte bete erozeta, eta gero lekitza arotxa. Oinxu egunde, gauzak errepeti dute, igual gero honena, baina hobeto da bata, obesti, hola negin. Ni jarri eta detalle bat ezako barretxe mogu bat. Ez baina ondo daukitzi, leire, eukeli bardina beukitxo du da, pertsona diferentiana.